Se arremenderá até achava que custen se tu estem tresna que ta onda sun materialak baina mende horretan aldaketa handia gertatu ziren Inglaterra lenda bizi eta Europa guztian ondoren artisauen ekoizpena azteko ekoizpenera berriak asmatu ziren gorua artisauek gorua eta ardatza erabiliz artilearekin egiten zuten aria 18. mendean burdinak oizteko harrikatza erabiltzen hasi ziren Ingalaterran. Eta horretarako presatutako labe garaietan oleta baino askoz burdinak gehiago ekoitz ziteken. Beste zenbait asmakizun ere egin ziren, euteko eta harrilkatzeko makinak esaterako. Eule mekanikoa. Eule mekanikoak asmatu zirenean, langile bakar batek hainbat artisauk baino askoz lan gehiago egiten. Makina berriak martxan jartzeko energia iturri berriak erabiltzen hasi ziren, lurrunaren energia lehenengo. Erregaiak ere aldatu egin ziren, erabilera askotarako harrikatzak ordezkatu zuen egurra, eta ikatzmategiek gero eta garrantzi gehiago izan zuten gizarte hartan. Ondoren, gasa ikatzetik lortu hasieran eta petrolioa erabili ziren energia iturri gisa. Lurrun makina. Galdaran irakindako ura lurrun bihurtu eta lurrun horiek okizuzen datuta eta kontrolatuta indarreta mugimendua sortzeko erabiltzen zuten. 1769. urtean James Whitek asmatu zuen lurrun makina. Tren makina. George Stephenson ingelesak asmatu zuen lurrunezko lehen tren makina 1815. urtean. Ikatza eta egurra ziren erregaiak, eta galdarako ura irakinez lortutako lurrunak jartzen zuen martxan. Garraio erak ere nabarmen aldatu ziren, lurrunezko makinatik abiatuta tren makina asmatu zen, eta trena garrantzizko garraio bide bihurtu zen. Merkantzia trenak lehen da bizi, bidaiariena gero. Ibaien artean egindako bidetan zamaontziek garraiatzen zituzten gaiak, eta itsasoontziak itsasoan. Mac Ademek errepideak hobetzeko era asmatu zuen, gero auto eta kamioiak asmatu ziren. Lan tresna, makina eta energia iturri berriak garraio erazkarragoak aldaketa asko ekarri zituen industria iraultzak, baita ekoizteko eta lan egiteko eretan ere. Egia esan, mende askotan izandako aldaketak baino sakonagoak izan ziren urte gutxi batzuetan gertatutako aldaketak. Artisautzak garrantzia galdu zuen, haserreak eta arazoak sortu zituen horrek, eta industriak irabazi zuen. Aurrerago, kalteko lana sartu zen lantegietan, lan egiteko iturak erabat aldatuz. Kateko lana. Ekoizpen osoa egin ordez auto bat muntatu esaterako atal bakar batez arduratzen da langilea kateko lanean. Batek gurpiak egiten ditu, besteak motorra eta katearen amaieran bukatzen da ekoizpena. Sailkapenean, ontziratzean eta beste hainbat lanetan ere erabil daiteke kateko sistema. Frutak sailkatzerakoan eta ontziratzerakoan esaterako. Kapital eta banketxak, industriak dira dirua behar zuen eraikitzeko, antolatzeko, makinera eta tresna erosteko, soldatak ordaintzeko. Bankuak prezeuden diru hori mailagatzeko, eta horren ordez etekin handia lortzen zituzten gaienetan. Nekazaritzako berrikuntzak eskainetako uzta onak kolonietatik ekarritako lehengaiak eta salesoresketak lortutako etekinak dirua ekarri zuten Europara. Diru horrekin, posible egin zuen kapitala sortza eta lantegi berriak, handiak, aurreratuak eta makinekin hornituak. Eraikitza eta antolatzea. Banketxeak indartuz joan ziren. Aberatsak oso aberatsak sortu ziren. Pobreak oso txiroak ere bai. Gizartean aldaketak izan ziren, filosofian, gizartean, antolaketan, errebindikazioa egiten eratan. Artisau ez bezala industrian lan egiten zuen langila bezen espezialdua izaten. Industriak eskuluan merkea behar zuen. Langileak lan simplea egin ohi zuen eta gaizki ordaindua gehienetan. Egoera gogortzen zenean edo lan gutxi zegoen garaietan gaztaka, grebak, manifestaldiak eta bar sortzen ziren. Langileak antolatzen joan ziren denborarekin eta langileen partiduak eta sindikatuak sortu ziren. Industriako langileak.
Behategietan ikatza atera edo makina batean lan egin. Ez zen bizimodu erraza, baina egoera okerrago batetik iesi zetozenentzat zerbait bazen. Industriara zetorren langile proletarioak bere esku zegoen gauza bakarra eskaintzen zuen diru apur baten truke, lan egiteko ahalmena. Zibak, herri txikietatik eta dekazatik girokoetatik jende asko joan zen hirietara, familia handiak ziren eta zaila zen nirentzako janaria nekazaritzatik lortzea. Lantegi berrietan lan egin eta hango lasariekin bizitza aurrera ateratzea zen haien ametsa.